Eta ja, hasi da. Hasi da. Hasiko gara. Hau itsas maskorren abakoa da. Orduan, lehenengo ariketa moduan animalia txartel batzuk daude eta lehenengo jarduera izango zen txarteletan agertzen den animali kopurua edo bertan markatzea. Ikusten dugunez, maskor gorriak bi maskor berde balio ditu eta maskor berdeak bi maskor txuri. Beraz, maskor gorriak 4 txuri balio ditu. Hau adibidez jartzeko bi modu egongo lirateke. Horrela jartzea, barkatu, 1, 2, 3, bai? Edo beste modu bat, hau kendu, bai? 1, 2, 3. Hau adibidez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hemen 3, eta bi berde, edo berde bat, eta txuri bat, bai? Izango zen lehenengo jarduera. Bigarren jardueran, berdinketa izango zen. Adibidez, tapatzen dugu hau, eta markatzen dugu hemen, kopurua. Eta hemen, hau, hemen lirateke 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9, hemen 6, 7. Ez dago ondo, bai? Orduan berdindu egin beharko luke. Bi maskorri hau jarrita, bai? Oso ondo, bai? Ilara guztiak iguala dira orain. Hirugarren jarduera berridazketa da, bai? Adibidez. Berridatzi bat du beste modu batetara. 4 eta 4, 8, 9, 10, 11. 11 beste modu batera. Adibidez, 6, 10, 11. Bai? Eta hemen beste modu batera. 4, 8, 10, 11. Bai? Berridatzi ditu 3. Bai, hau izango zen hirugarren jarduera. Laugarren jarduera moduan, bai, poltsa bat hartuko dugu, eta poltsa horretan oskol kolore desberdina sartuko ditugu. Orduan, bai, poltsatik hartuko dugu bat, bai? Berdea, bai? Ikasle asko gongo gara. Berde koloreak 2 balio du, orduan 2 pauso emango ditut aurrera. Baitzen dut, gorriak 4 balio du, orduan 4 pauso emango ditut aurrera. 1, 2, 3 eta 4. Berdea 2 pauso, 1, eta pareta ikutu dut, bai? Pareta ikutzen duen lehenengoak irabazten du partida, bai? Hori izango zen jarduera. Beste jarduera bat, bai? Galderen, trivial antzeko bat. Adibidez, lehenengo galdera. Zenbat atzamar dauzkazu, bai? Orduan, haurrak zenbat atzamar dituen kalkulatu, 10, eta abakoan idatzi behar du, nahi duen modura. Adibidez, 4, 8, 9, 10. Beste galdera bat. Zenbat hanka dauzkate bi txakurrek?
zortzi, ez da? Ba, adibidez, lau, bosei, zazpi, zortzi, bai? Edo hauek kendu, eta zortzi, bai? Orduan, izango zen, trivial antzeko bat, galderen emaitzak abakoan jarri beharko lituzkete. Beste jarduera bat, bai, dadoarena izango zen. Horretarako, bai, abakoa bitan zatituko genuke, adibidez, bai, Amaia eta Gorka jokalariak. Bakoitzak, hemen daukagun dadoa bota, bai, dadoan daude oskol berdea, oskol txuri eta gorria. Eta hemen bi animalia, itxarzaldia eta arraina. Hauek ez dute zer balio, eta hauek dira pieza. Amaiak dadoa bota eta oskal gorria atera du, bai? 4 puntu balio ditu. Gorkak dadoa bota eta oskol txuria irabazi du. Bai, hemen, balio. Amaiak gorria berriro. Gorkak ez du ezer eta balio. Berdea. Eta Gorkak gorria. Bai? Hiru partida daude, bai? Orduan daude 4, 8, 9, 10 puntu dauzka. 5 puntu, orduan Amaiak irabazi du. Bai? Hori izango zen. Eta 7. jarduera arearena izango litzateke. Bai? Arean sartuko genituzke pieza ezberdinak, adibidez, bai?